Ez da izaten ta ematen du, berriz heldu dela jada. Odeitza nola iristen ari, den gutxinaka bertara. Baina zuek lasai egon zaitezte, hau ja gure kontua da. Euririk egin ez dezan ona kantura etorri gara. Euriarekin ospatzen dira, Nafarroa egun gehienak, eta horrekin izan dituzte orain artean problemak. Baina kezkarik etzazu izan, eta bertan utzipenak. Euria hasiz gero hor sartu, karpa azpi hortan dena. Oraindikan ez digu hasita, pakean utzi beharko. Sagardo, ardo eta taloak daude jan edanerako. Orain bertsoak gero dantzarikan, hainbat buelta eta salto. Gure artean behintzat umore, honik ez zaigu faltako. Egunero